inguratzen gaituen munduko gailuren bat eraikitzeko gaitasuna bazenu, zer sortuko zenuke? Mundua jasangarriago egingo duen kotxe bat? Energia eoliko turbina bat? Minbizia diagnostikatzeko inplante nanometrikoa? Andrea Ginagalde naiz, mekanikako graduko irakaslea. Eta Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoko instalazioetan ditugun espazio ezberdinak erakutsiko dizkizut, nahi hauek lorpen bihurtzeko bidean, ingeniaritza mekanikako ikasleek bertan egiten duzuenaren berri izateko. Laborategietan egiten duzuen lanak kursoetan zehar bere denbora hartuko du. Ingeniaritza mekanikoa praktikoa delako. Sortu nahi dugun turbina edo inplante horiek diseinatzetik hasi eta ondoren materialekin fabrikatu behar ditugu. Horretarako, materialak ezagutzea ezinbestekoa da. Beraien ezaugarriak, trakzio makinetan, gogortasun saiakuntza bidez, saiakuntza dinamiko bidez, mikroegituren menpekoak direla ulertuko duzue. Datuak aztertzen ikasiko duzue horrela, interpretatzen eta laborategiko txostenak idazten. Kotxearen eraikuntza prozesua bideratzeko, fabrikazio prozesu ezberdinak ezagutu behar dituzu. Hainbat tailerretan trebatuko zara horretarako. Mekanizatukoa, metalen konformaketa, plastikoen transformaketa, horrela, inguruan dugun industriaren prozesuak ezagutuko dituzu. Bestalde, konpositen tailerrean eraikiko duzu karbono zuntzezko egitura zure aplikazio praktikoetarako. Automatismoen tailerrean sistema automatikoetan gaitasunak landuko dituzu, oinarrizko programak praktikan jarriz, baita eragingailu elektriko, hidrauliko eta pneumatikoak manipulatuz ere. Fluidoen laborategian, hauen dentsitatea, biskositatea, difusio eta espansio termikoak ezagutuko dituzu. Ikasketa prozesuak egitea behar duelako, kontzeptuak barneratzeko. Azterketa aerodinamikoa haize tunelean ikasiko ezue edo eta simulazio erreminta digital bidez. Baliabide guzti hauei esker, ezagutza teoriko sakonak landu ondoren aplikatu egingo dituzu. Eguneroko bizitzako arazo errealei aurre egiteko. Zentzu honetan, erronka desberdinei egin beharko diezu aurre kurso desberdinetan zehar. Proiektuetan oinarritutako ikasketa prozesu hori gehien bat PBL laborategian jorratuko duzularik. Taldean lan eginez, seieko bakoitzeko sistema mekanikoaren fabrikazioa, muntaia eta validazioari ekin ahalko diozu. Talde bakoitzak bere mahai, erraminta kutxak eta armairuak izango ditu eskura. Eskilarak igo ditzazken robota, kontenedore jasotzailea edo beste edozein beharri lotutako gailua hasieratik bukaerara landuko duzu. Beraz, papeleko diseinuen kalkulo, marrazki eta fabrikazio prozesuak eraiki eta testatu egin beharko dituzu espazio ezberdin hauetan. Horrela, mundu jasangarriago batera bidean gainditu beharreko arazoi aurre egingo diezu, gizarte hobe bat eraikiz. Imaginatu badezakezu, gurekin egingo duzu.